Bueno, hasiko dira Andoni eta Aitor, eta koplaka. Bai, minutu eta erdi. Esan beharko dezuten lehenengo gauza da, ahalik eta Gipuzkoako mendi gehien esan behar dituzue. Minutu eta erdian koplaka, bai? Bat, bi, hiru, denbora. Aiako aitzak jaizkibel, pago eta aldura, pago eta aldura, mendi zorrozek ere, badauka altura, badauka altura. Usurbeta atxurbi, eta muru mendi, eta muru mendi. Ta baliote du ba, lazkao mendi, ba, lazkao mendi. Arzamburu arbelaitz, iruleaketegi, iruleaketegi. Kordillera batean segi eta segi, segi eta segi. Txindokita aizkorri, bestela aitzuri, bestela aitzuri. Jo mendian ibiltzen naizela dirudi, naizela dirudi. Indamendi txatxarro, eta talai mendi, eta talai mendi, mendi hotza daukate, ta igual ez da mendi, ta igual ez da mendi. Iru mugarri eta edota putxarri, edota putxarri, naiz eta ez dakidan muga hoien berri, muga hoien berri. Bueno, mendi edo ez mendi, hogei izan dira uste dut. Rengo ariketa, Maialen eta Ametxentzako. Zuek minutu eta erdian, ahalik eta Afrikako hiriburu gehien izan behar dut oso. Bat, bi, hiru, denbora. Tripoli, Alger eta El Cairo, ordoaz hiru ze kristo. Beste bat dakit Dakar deitzen da, ta beste bat Mogadisko. Nik Madagaskar lenda biziko isla txiki baten zita, eta ondoren Johannesburgo ego aldetik hasita. Nik lehen hiru lau esan ditut, hori atera zait ongi. Orain bakarrik gelditzen zaizkit Abidjan eta Nairobi. Naziotara pasatuko naiz orain bada espadare. Badakizkin nik Txad eta Kongo ta badakit Sudan ere. Beste bat Tunis eta beste bat Tinduf esan ezake ai. Tinduf munduarentzako ez da, baina euskaldunentzat bai. Ego aldetik gora hasita askoz gehiago ez dakit, baina Afrikako hiriburu bat laister izango da Madrid. Demora, demora, demora. Urrengo ariketa. Zuentzako, minuta erdin alik eta gehien, esateko, lau hankako animaliak. Bat bi hiru denbora. Ardia beia eta txekorra, zaldia eta mandoa, katua eta txakurra ere,
bere atzetik andoa. Elefantea eta jirafak, gepardoa eta tigreak. Afrikan hori da egiazko kapital libre librea. Zenbait pertsona parranda bueltan, hartzaitxak urre euskalduna, ta Afrikara joan geharan ez, leoia edota puma. Ta olioare izan liteke, ez da akats, ez da kalte, parrandatik anbueltan banatorten eglauan karauzkate. Animali gehiagoz nola osaliteke herria, hauntza idia, akerra eta hortik entzun dut txerria. Denbora, denbora. Horren uste txakurra bi aldiz izan dula. Irura. Eta oioaren ez dakit onartuko dut. Beraz, 17. Eta azkeneko ariketa, Ametxe eta Maialentzako, minututa erdian, alik eta Euskal Herriko ibai gehien esan behar dituzu. 1, 2, 3... Bat bidazoa esan beharko dut, hainbeste bide bi urri. Lapurdikoa naizen ezkero errobi eta aturri. Ikurola eta hori alenengo zeinen bikote xumea. Gero bat haundian nervio eta bat gurea urumea. Beste bat lea ere luzea, gainera autentikoa. Beste bat goiazko erreka eta beste bat bidanikoa. Oiek bider bizortzi badira edo 16 guztira. Gero zadorra Ebro ega eta arga esan behar dira. Beste bat ere esan behar dut nahiko forma abstraktua. Lapurdikoa naizen ezkero ba senpereko lakua. Nik ere hola segi behar dut errekatxoen peskizan. Granada rekak balio aldo naiz da jatetxe bat izan. Siberuan ere bat uaitza da arrai askon jabea. Ta sangtan grazin bada beste bat izenik jarri gabea.